Bideo honetan, peoi erregaren kontra ikusten bukatuko dugu. Aurreko bideoetan, peoi 6. eta 5. lerroetan ikusi dugu. Honetan, 4. lerroan dagoenean ikusiko dugu. Atzerago baldin badago, ez dago desberdintasunik. 4. lerroan dagoenean era berdinean jokatu behar da. Bestaldetik, peoia gazteluaren zutabean baldin badago, aurrerago egongo balitz berdin jokatu behar da. Beraz, hori ez dugu hemen aztertuko. Peoia 5. lerroan bideoan aipatzen da zaldiaren peoia ere desberdina dela. Bakarrik desberdina da 5. lerroan dagoenean, baina atzerago dagoenean besteak bezalakoa da. Beraz, hemen ikusiko dugun adibidea orokorra da, gazteluaren peoia salbu. Bideo hau bi ariketa txikiekin bukatuko dugu. Denbora edukiko duzue bideoa eteteko eta ariketak egiteko, erantzuna ikusi baino lehen. Az gaitezke orduan final hau aztertzen. Esan behar da, erregea peoiaren aldamenean dagoenean beltzak berdinketa lor dezakela. Hori aurreko bideo batean ikusi dugu, eta hori ez da aldatzen. Hala ere, hemen errepasatuko dugu. Erregea bere peoiaren aurrean baldin badago, eta erregeak bata besteren aurrean, zuriak oposizioa baldin badoka irabaziko du. Bestela beltzak berdinketa lor dezake. Beraz, posizio honetan, zuriaren txanda baldin bada, beltzak oposizioa mantenduz, berdinketa lortuko du. Errege 5, oposizioa mantendu. Errege 7. Orain, zuriak gauza asko egin ditzake, baina leku berdinean bukatuko dute. Berdinketan. Peoia aurreratzen badu, D5, erregea D7, D6. Eta orain, jokaldi klabea. Beti, peoiaren aurrean gero oposizioa hartzeko. Errege D8. Ez bada hori egiten, errege 8, orain zuriak oposizioa hartzen du eta irabaziko du. Errege 6, errege D8, D7. Errege D8 eta gero erraza da. Eta jokaldi sekuentzia honek errege itotan bukatuko du. Errege 6, errege 8, D7 xake, errege D8, errege D6. Aldiz, beltzaren txanda baldin bada, zuriak oposizioa dauka, eta irabaziko du. Errege E7. Orain errege zuria bestaldera mugitu behar da aurreko laukiak kontrolatzeko. Errege C6. Errege D8. Berriro oposizioa. Errege D6. Errege E8 eta berriro alde kontrakora. Eta dagoeneko zuriak koroazio arte kontrolatzen du. Errege C7, errege E7, D5. Orain laukiaren araua ikusiko dugu. Zer da arau hau? Honek balio du errege eta peoi baten lasterketa dagoenean nork irabaziko duen jakiteko, ezer kalkulatu gabe. Adibidez, hurrengo posizioan jakin nahi dugu peoiak koratuko duen errege zuriaren laguntza gabe edo ez. Hori jakiteko, peoiaren diagonalean lerro bat marraztu behar dugu, 8. lerro arte. Eta egin lauki bat peoiaren lerroarekin eta zutabearekin. Errege beltza lauki honen barruan baldin badago, peoia harrapatuko du. Bestela, peoiak koratuko du. Posizio honetan errege beltza ez dago laukiaren barruan, eta zuriaren txanda bada, peoia aurrera dezake, eta errege beltza ezin da laukiaren barruan sartu, eta lasterketa irabaziko du. A5, errege E5, A6, errege D6, A7, errege C7, A8, dama. Beltzaren txanda bada aldiz, laukiaren barruan sartuko da, eta peoia jango du. Errege E5, A5, errege D6, A6, errege C7, A7, errege B7, A8 betin dama, errege A8. Teoriarekin bukatzeko, peoien finalen teknika bat ikusiko dugu. Eta hau da erregaren bultzada. Hau, batez ere, garrantzitsua da bi aldeek peoi bat daukatenean. Baina adibide simple batekin ikusiko dugu. Adibide honetan errege beltza peoiaren laukian dago. Eta peoia aurreratzen badugu erregeak jango du koroazioan. A5, errege D5, A6, errege C6, A7, errege B7,
A8, errege A8. Beraz, irabazteko erregea erabili behar dugu. Errege B4. Beltza gerturatzen da. Errege D5. Eta orain, zuriak oposizioa hartzen du, eta ez dio gusten peoiaren aurrean jartzen. Errege B5, errege D6, errege B6, oposizioa mantenduz. Errege D7, errege B7. Eta orain, errege zuriak beltza bultzatzen du. Honek ezin duelako C6ra joan. Errege D6 eta peoia aurreratuz irabazten da. A5, errege C5, A6, errege B5, A7, errege C5, A8, dama. Orain bi ariketa ikusiko ditugu. Adibide honetan beltzaren txanda da, eta berdinketa lortu behar du. Eta hori, oposizioa irabaziz bakarrik lor daiteke. Errege beltza peoiaren gana joaten bada, zuriak oposizioa irabazten du, eta horrekin garaipena. Errege E7, errege E5, oposizioa. Errege F7, errege F5, berriro oposizioa. Eta hau garrantzitsua da, errege G7 eta orain beste aldera. Errege E6, errege F8, errege F6, berriro oposizioa. Errege G8, errege E7, berriro alde batera eta orain peoiak koratuko du. Errege G7, F5. Beraz, erantzuna, errege E8 da, oposizio urruna. Errege E5, errege E7, oposizioa. Errege F5, errege F7, oposizioa. Errege G5, errege G7, oposizioa. Eta zuriak peoia aurreratzen badu, dagoeneko ikusi dugu berdinketa dela. F5, errege F7, bigarren adibide honetan zuriaren txanda da, eta irabazi behar du. Badakigu errege peoiaren aurrean jarri behar dugula. Saiatzen bagara zuzenean joaten, errege D2, beltzak oposizioa irabazi dezake. Errege E7, errege D3, errege D6. Eta orain berdinketa da. Baina beste bide bat daukagu. Eta hemen ohartu behar gara, mugimenduko puru berdina kostatzen dela C5 iristea eta A5 iristea. Errege C2. Errege beltza gertatzen da, errege E7, errege B3, errege D6, eta orain ez C4, beltzak oposizio hartuko lukelako, baizik eta A4. Erregea A4. Errege C6, eta orain naiz eta oposizio diagonala eduki, ezin du errege zuriaren aurreratzen oztopatu. Errege A5. Eta orain, errege C7 jokatzen bada, errege A6. Eta beltza peoiaren aurrean jartzen bada, errege B7, orain zuriak oposizioa irabazten du. Eta horrekin partida, errege B5.